Bueno, gaurkoan bildu daltaldetik gogoratu nahi duguna da gaur Metro Bilbao burutzen ari duen greba lan gatazka soil bati erantzuten diola. Gure ustetan metroko zuzendaritza izan da gatazka hau politizatzen saiatu dena eta helburu argi batekin, bere kudeaketa kaskarra iskutatzea eta benetan parametro horietan eztabaida ez kokatzearena. Bildu taldetik ere, deialdia luzatu nahi diogu Metro Bilbaoko zuzendaritzari eta alderdi sozialistari, reflexio bat burutu dezaten, Metro Bilbao eta alderdi sozialistak baditu tresnak gatazka honi irtenbidea emateko eta gaurkoan erabiltzaileoi, hiritarroi sortu aldizkiguten kezka edo kontraesan edo guztiak eta arazo guztiak ekiditeko. Tresnak zuzendaritzak baditu, orduan tresna horiek martxan jarri ditzala, gatazka hauek ekiditu eta sortu ditzazkien